Enplegu zerbitzuen bulegoetan zenbatutako langabe kopuruek adierazten dutenez, 3.211 behargin gutxiago izan ziren azaroan Hego Euskal Herrian. Orotara 225.978 langile zeuden lanik gabe iragan hilabetearen amaieran. Batez beste, Bizkaian jaitsi da gehien langabezia tasa urriaz geroztik, eta soilik Nafarroan egin du gora langabeen kopuruak. Urriko datuekin alderatuta sektore guztietan egin du gora langabeziak Nafarroan. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan aldiz jaitsi egin da langabezia tasa industrian, eraikuntzan nahiz zerbitzuetan. Igoerarik handiena zerbitzuen sektorean eman da 8.484 langabe gehiago zenbatuta. Bigarren postuan nekazaritza sektorean 4.380 gehiagorekin. Estatu Espainiarrean oroar 2.475 gutxiago zenbatu dira bataz beste, 0,05 gutxiago urriko datuekin alderatuta eta 1986tik lehenengo aldia da hilabete honetan langabeziak behera egiten duela. Beherakada honen ostean 4.808.908 langabe daude guztira, Enplegu eta Gizarte Segurantza Ministerioak zabaldutako datuen arabera. ELA sindikatuak langabeziaren datuak oso larriak direla salatu du. Europar Batasunarekin alderatu soilik Espainiak eta Greziak dutela Hego Euskal Herrian baino langabezia altuagoa gogorarazi dute. Gurean 17,6an kokatzen delarik. Sindikatuak gaineratu duenez, langabe daudenen egoera geroz eta okerragoa izaten ari da langabetuen 50,2ak soilik jasotzen baitu prestazioa. Egoera honen aurrean aldaketa politikoa exigitzen duelak, salatu dutenez, instituzio eta enpresen estrategia baten aurrean baikaude gizartea probetxe bidean daramana gutxi batzuen mesedetan.